Guk hasieratik ja aipatu nuen legealdi hasieran, gogoan izango duzu, eta askotan aipatu dut nola martxan jarri nahi genuen kultura politiko berri bat, 3 zutabe nagusikin. Gipuzkoan, bata da lidergo partekatua erakunde publiko guztien artean, lidergo partekatu hori kontzeptu bezala, badirudi moda jartzen ari dela, beste arduradun garrantzitsu batzuk erabiltzen ari direlako behin baino gehiagotan, pozgarria da. Bigarren zutabea da kolaborazio publiko-pribatua, eta hor nore handi batean Gipuzko horrela dugun tresna nagusi. Eta hirugarrena da gizarte parte-hartzea. Hiritarren parte-hartzea politika publikoetan. Hori izango hirugarren zutabea, eta gaurko agerraldiaren ildo nagusia. Guk egin duguna da, hirugarren zutabe horri tresna nagusia bat eman, foru araua, lege antzeko bat, horrek ordenatzen du, markoa ezartzen du, baina gero horrek berretik bere tresna. Lehenik eta behin nire ezkerrona adierazi diputatu nagusiari, Markel hori, nire gana jarri duen konfidantzagatik. Ilusioz beteta eta lan izugarri baten aurrean gaude, eta horiek gure lehenengo pausuak zeintzuk izango diren adieraztera nator. Lehenik eta behin, diputatu nagusiak aipatu duen bezalaxe, ez gatoz eskutzik, amei bilbidak eginda, legealdi guztiotan, gure kultura politiko hildo estrategiko hortan eta gure kudeaketa planean ere legealdi hasieran adierazi eta esplikatu zana, kaleratu zen kudeaketa plan hortan ere garbi gelditzen zen partaidetzaren inguruan guk ematen genion garrantzia. Legealdi honetan beraz, gobernu honek ematen dion garrantzia behin eta berriro aipatu dugu. Arau forala azkenean da, esango nuke legealdi honetan, gure hitorik nagusiena. Baina, honen atzean eta honen inguruan badaude hor gure artean bide eta berriro adierazi ditugun lehenengo hildo estrategikoiek prestakuntza programak ditugu, Gipuzkoa zehar, parte hartzea landuz ikerketa oso baliagarriak eta erreferentziak direnak momentu honetan, gainera ere bai esperientzia praktikoak ere jarri ditugu martxan, Mondragon Unibertsitatearen eskutik, eta nola ez herrietako prozesuak. Orain arte 30 eta legealdia bukatzerakoan 40. Ez da makala egin dugun lana eudelekin batera. Beraz, herri handi eta txikietan 40 herrietan partaidetza prozesuak jarri ditugu abian. Horrekin batera baita, lehen diputatu nagusiak aipatu duen bezalaxe, bai gizarte politiketan eta baita karaktera bat zehazterakoan, hor ere, Mondragon Unibertsitatearekin ere, eta gainera foro alduntikan esperientzia pilotu batzuk ere izan ditugu. Foru arau hau ere diseinatzerakoan partaidetza izan da nagusiki. Behin eta berriro aipatu dugu, baina hemen alderdi politiko guztiak, herritarrak, esparto batzuk ere izan ditugu lagun, eudel bera ere egonda, uste ere arau foral hau diseinatzerakoan ere denon parte hartzea lehenengo momentutik oso garrantzitsua izan dela eta gainera guk ere oso arro gaude gai honekin edo nola landu dugun gai hau.